Egunon guztioi eta ongi etorri gaurko agerraldira. Gipuzkoako suhiltzaileen zerbitzuaren balantzea egin nahi dugu. Hemen dago Josu Idigoraz nerekin batea, zuzendaria, bea da zerbitzu honen arduraduna hemen Gipuzkoako Foru Aldundian, eta nahi duguna da kontu eman 2020 urtean zehar zenolako interbentzio esku hartze mota izan ditugun Gipuzkoan, eta aurreko urtearekin alderaketa bat egin. Egon badagoelako aldea 2019 urtearekin, eta beraz horren inguruan informazioa eta xehetasunak eman nahi ditugu. Bai aurreratu, 2020an 3.782 esku hartze egin dituela suhiltzaileen zerbitzuak, aurreko urtean baino 20,9% gehiago. Izan ere, 2020 urtea COVID-aren urtea izan zen, pandemiaren urtea izan zen, eta eragin zuzena eduki zuen suhiltzaileen zerbitzuan. Besteak beste, 14 asten bueltan, etxean egon zelako jendea asko, eta gero prozesu horretan ere kaleratze prozesu bat egon zelako. Beraz, interbentzio edo esku hartze mota erabat aldatu zen. Eta bestetik ere, desinfekzio lana egin zuelako baita gure zerbitzuak, alegia egoitzetan desinfekzio lanak egin behar zian, eta hoxe izan hain zuzen ere gure zerbitzuari eskatu geniona. Egoitzetan desinfekzio lan horiek egiteko, eta gainera lan horrez gainere esan behar dut, egoilearrentzat ere segurtasun handia transmititzen zilela suhiltzaileek izatea esku hartze hori egiten zutenak. Bai adierazi, guk beti aintzat eduki degula zerbitzu hau, garrantzitsua dela oso emergentziaren arloan, baina pandemiak argi utzi duela zerbitzu honen garrantzia. Lehen lerroan egon zian lanean, pandemia garaian, egoitzatan, buru belarri lanean aitu zian, eta aldundi bezala pandemiari eman diogun erantzunean ezinbesteko zerbitzua izan da. Lehen aipatzen nuen bezala, ez bakarrik egiten zuten lanagatik, aparta izan zela, beharrezkoa izan zela, egoitzak txukun mantentzen eta birusak kanpoa barura sartu ez edin, baita ematen zuten segurtasun sensazioagatik. Eta horrek egoilearrei ere bermea handia ematen zien eta pozez hartzen zituzten. Horrek ere sensazioek badaukate ere pandemian rol bat, eta zerbitzu honetan argi ikusi da. Zifra nagusiak aipatu nahi nituzke, naiz eta hasieran esan dudan, 3.782 esku hartze egin ziren, 2020an guztira, 3.305 ezbeharretan. 3.305 ezbehar izan ziren, 3.782 esku hartze izan ere ezbeharretan batzutan parte hartze bat baino, ezbeharretan parte hartze bat baino gehiago behar izaten delako. Adibide bat ipintzeagatik, sute bat sortzen denean, ezbehar bat kontatzen da, baina gero parte hartzea bi izan daitezke, hasieran jun, eta gero berriro ere gauez itzuli beharra daukatelako, edo egunaren edo beste egun batean berriro ere itzuli beharra daukatelako. Hori da, ezbeharra eta esku hartze kopurua desberdintzen dituena. 3.782 esku hartze beraz, 3.305 ezbeharretan. Sailkapen bat egin dugu motaren arabera, suhiltzaile zerbitzuetan askotan esaten dugu, garrantzia handiena suteari jartzen diogu, baina ikusiko dizute ez dela kopuru handiena, izan ere 677 sute jaso ziren lehengo urtean, 991 esku hartze edo ezbehar egon ziren salbamendu arloan, 1.426 laguntza teknikoko ezbeharrak egon ziren, eta tartean 685 desinfekzio lanetakoak COVID-19 dela eta. Eta 211 alarma faltsu, edo larritasunik gabekoak. Beraz, 677 sute, 991 salbamendu, 1.426 laguntza tekniko eta 211 alarma faltsu. Guztira, 3.305 ezbehar, 3.782 esku hartze. Aurreko urtearekin alderaketa egin nahi genuke, ikusteko aldea zein dan 2019 urtetik 2020 urtera, eta esan 654 esku hartze gehiago egin duela zerbitzuak, 651 ezbehar gehiago jaso dela 2020an 2019arekin alderatuta, eta igoeraren arrazoia pandemian dagoela. Besteak beste egin beharreko desinfekziotan.
Martxoan hasi zen etxeratze prozesu horrek eta gero poliki kaleratzeak 14 aste iraun zuen, eta 14 aste hauetan ohiko zerbitzuak asko jaitsi ziren, alegia suteak, salbamenduak eta laguntza teknikoak, baina pandemiaren ondorioz bestelako beharrak egon ziren edo bestelako parte hartzeak egon ziren. Besteak beste, lehen aipatu duan bezala desinfekzioak, eta gero ere etxeetan eman beharreko arreta. Horre ez behar handien gehienak etxean gertatu ziren. Esan dizuet, 2019arekin alderatuta igoera 20,9%koa izan dela, baina 14 aste horietan, alegia pandemiak zuzenean eragin zuenean, etxeratze prozesua eta gero kaleratze hori suertatu zenean, 14 aste horietan emandako zerbitzuen egoera 64%koa izan zen, 2019ko aldi berarekin alderatuta. Hor beraz, azaltzen da nabarmen zein izan den aldea urte batetik bestera, eta zein izan den ere arrazoia alde hori oinarritzen duena. Hortik aurrera, Irigoras jaunak emango du azalpen gehiago, suteen, mota parte hartze moten inguruan. Nahi dezunean, Josu? Egun guztioi, eskerrik asko Eider. Zuk lehen komentatu dumozun moduan, 2020 urtea urte kakotx artean berezia izan da, ez da? Eta zuk emandako datu guztiek azpimarratuz eta horren analisi txiki bat egitekotan, bai, esan genke, estatistikak konparatzeko garaian, 2020ko urtea, lehenengo 3 hilabeteak, esan genke urte edo hilabete arruntak izan zirela, eta gero, bigarrengo partean, 9 hilabete horietan, pandemia, COVID-19 pandemiaren eraginpe zuzenean egon ginela. Horrek, esan gura dau, estadistikoki gauza batzuk neurtu egin beharko gendukazela. Beraz, hori esan da, eta lau atalak, zuk komentatuko lau ataletara juten bagara, ikusi genke lehenengo atalean, zuteen atalean, gehien bat gu zuhiltzaileak gara, eta atal hortan izen estaten moduan ez bakarrik zuteak dira gure lana. Kasu honetan, datuak zehatzagoak esan da, zuten ezbeharrek 20% izan da. Orokorrean 20% bakarrik izan da zuten ezbeharren eragina. Kopurutan jeitsiera, 2019 urtekin konparatuz, kopurutan jeitsiera txikia da, baina batez betezkoan handiagoa. Hau da, 2019 urtean zuten ezbeharrak 25% izan ziren, eta 2020an 20%. Zuten motak jakiteko zeintzuk diran eta zeintzuk aztertzen diran, danetari dago, ez da? Esan ginke, 4-5 mota direla. Hiri zuteak, etxe bizitzanak, landa erabileko eraikinak, industria zuteak, baso zuteak, eta gero garraio bideekin lotuta dagoen zuteak eta bestelakoak. Bestelakoak, esan dikez, mobiliario urbano dalakoa, sakarrontziak eta bar. Honekin analizia eginez, ikusten dugu, naiz eta jeitsiera txikia egon 2019 urteko ezbeharrekin, zuteetan hitz egin aditen gabiltz, eta esan ginkena baita kopurua mantendu indala eta zuten arazoak egonkortu egin dirala, baina bai egia da, eta bai edo bai pandemiaren eraginez, alderik handiena industria zuteetan eta biltegiko zuteetan eta garraio bideko zuten inguruan egonda. Batean, lehenengoan industria zuteetan jeitsiera nabarmena egonda 25%. Eta aldez, garraio bidetako zuten jeitsiera nabarmena be izan da 24%. Honek eta Eiderrek azaldu dagoen moduan, danak lotuta dagoz, bai edo bai pandemiaren eraginean.
zutei buruz gehiago azaltzeko eta zuteak noz emoten diran eta ze egunetan eta ze ordutan, bai esan geinke, eta estadistikak holan esaten dabe, zute gehienak eguneko orduetan emoten direla, goizeko 11-etatik, gabeko 11-etara. Eta horrek, gitxi gora bera, ia eguneko 70-ekoak dira. Baina aldez, asteko egunik, esan genke, asteko egunik, irteera gehiago egunik dagoen eguna, larun batea dela, eguneko 18-ekin. Baina datu honek esan da, eta lau ataletik bat azalduta, gero orain joango naz, salbamentuko atalera azaltzen. Salbamentuko atalekoa igez, kopurutan jeitziera igez esaten dudanean parkatu 2019 urteko datuekin konparatuz, jeitziera txiki bat egon da, uneko laua, eidearek komentatu dagoen bezala. Eta bataz bestekoan aldez jeitziera handiagoa da. Eta gero azalduko dugu zergaitik. Bidea da ezbehar teknikotan edo laguntza teknikotan sartuta dagozalako desinfekzioak, ezta? Eta horrek mugitzen dugu apur bat egunekoak. Baina salbamentutara joan da, eta salbamentutan zertan datzan, salbamentuak esan genke, edo banatu genke, trafiko istripuak, biktimen sorospen artean banatu daikeguz, euren etxeetan edo gaur egun bakarrik, batez be edadeko jentea bakarrik bizi diren etxeetako hoien laguntzak eta atezabaltzeak eta olakoak eta mendi erreskateak. Eta gero, beste hirugarren atal bat, izindik animalekin lotutako edozein larrialdi eta azkenean bestelakoak. Trafiko istripuak eguneko 34 dira, edo izan ziren 2020 urtean. 328 esku hartzeekin. Biktimen sorospena aldez eguneko 50. Eta euren artean, bai esan duguna, euren etxetan bizi diren edadetuen edo beste gaixoen atentzioak, atezabaltzeak, eta horrek izan likez eguneko biktimen sorospenen eguneko 60 inguruan. Eta gero azkenean animalien lotutako edozein larrialdia eta bestelakoak eguneko 15 dirala. Analizia eginez, eta lehen komentatu da moduan, salbamenta mota batzuei dagokionez urte berezia izan da. Alde batetik, trafikoin lotutako salbamenduak beherakada handia izan dabe. Eta aldez, biktima sorospen eta arriskuen egoeran dauden pertsonei emandako laguntza handitu egin da. Eta zergaitia, eider ondo komentatu da moduan, alarma egoerak iran duen asteetan, bai mugikortasun eza edo murrizketa zorrotzari esker edo horrei esker trafiko lotutako salbamenduak nabarmen egitzi ziren, eta aldez biktimen sorospenak eta egoeran dauden eta arrisku egoeran dauden pertsona horien salbamenduak edo esku hartzeak gorak egin dabe. Lehen komentatu dugun hirugarren atala, laguntza teknikoak hemen dago aldaketarik handiena. 2019 urtea konparatuz, bai kopurutan eta baita bataz bestekoan, egoera handia izan da. 2019an eguneko 28 izin ziren laguntza teknikoak. Aldiz, 2020an eguneko 43. Eta hori, eiderrek esaldu da moduan, gehien bat eta batez be zahar egoitzetan eta egoitzetan egindako desinfekzioei esker edo horren ondorioz esan geinke. Ze atalak dagoz laguntza teknikotan? Ez bakarrik desinfekzioak, haizearen eraginezko alerta hori eta laranjari lotutako esku hartzeak, zuhaitzar horiak, gazi ezak, listorren kabiak eta lehen komentatuko desinfekzioak. Adibidez, haizeak eragindako alertan inguruan, adibide moduan komentatu geinke, urrian 20an, uste bat izin zela, 2008ko urrian 20an,
Gipuzkoako Foru Aldundiko 8 parketan 100 baino gehiagoko irteera eduki gendun egun hortan. Gogoratu behinke, eta atentzio gehien deitu eban istripua edo behintzet esku hartzea izin zen, orain dainen gertatutako istripua edo behintzet haizeak eragindako teiatu haizeak erandako esku hartze hortan. Olakoak emoten dira, urte batzutan alerta gehiago dare beste urtetan baino, 2020 urtean esan ginke 2019 baino alerta gehiago egon ziren, horregaitik laguntza tekniko horiek, bai desinfekzioen eraginez eta baita alerta honen eraginez, handitu egin ziren. Analizia azken baten hori zen genke. 2019an 816 esku hartze egon ziren, eta 2020an 1.936. Zahar egoitzen eta espazio soziosanitarioen inguruan 685 irteera egin zian. Horrek nabarmen igoten ditu estadistikak. Honekin lotuta, pandemia hasierako hilabetetan eta oraindik oso ondo ezagutzen ez gendun pandemia edo COVID-19aren eraginez, ikusten dugu, bai gure zahar egoitzetan, bai apirilen eta maiatzan, pandemiako momenturik gogorrenetan, bai apirilen 275 desinfekzioa egin ziren, eta baita maiatzean 151. Horrek esan gura dau, zuhiltzaileak bai zute eta bai salamentuetaz arduratu baino, baita behar izan ezkero laguntza tekniko honek emoteko prest eta lehenengo lerroan prest aritu dira 2020 urtean ere. Eta laugarren atala eta naiz eta atal txikia izan, alarma faltsuak, hemen eta alarma faltsuak egoten dira eta emoten dira, kopurutan eta bata bestezkoan jaitzira bat ikusi da. Datu guzti honekin amaitzeko eta pertsonen inguruko datuak emateko, biktimak, ebakatuak eta intoxikatuak kontutan hartzeko, zuteetan, atal honetako, lehenengo ataleko zuteetan, 2019 urtean 4 pertsona hil ziren, alderatuz 2019an 2 izan ziren, 33 lesionatu egon ziren, 13 intoxikatu, 14 pertsona ere ebakatuak izan ziren. Salbamentuan, ordez, 535 lesionatu tako pertsonak hartatu izan ziren, atendituten izan ziren, bai bertan edo baita ospitaletan. Estadistikakin jarraituz eta bukatzen joateko, erantzuteko eta jarduera denborak askotan garrantzia dakie eta daukan garrantzia emon beharriako. Baina beti azalduz eta analizi bat eginez, zertan diran datu horiek eta zertan hobetu eta eginken datu honekin. 2020an joaneko urteratik urtera deitzen danean eta urtera heltzen danerako edo ezbehar hori heltzen danerako, bataz besteko iraupena 17,8 minutukoa izan zen. Baina aldez, jardueratan, hau da, esku hartze, 70% esku hartze gehienetan, 6-7 minutuko bidaia izan zen, eta 8-10 tartekoa. Hau da, 70% baino gehiago, 15 minutu baino gutxiagotan heldu zen istripulekura edo ezbehar lekura. Eta horietatik gehienak, datuak hemen daukadaz, eta gehienak izan ziren 5 eta 7 minutuko eta 8 eta 10 minutuko porzertaian. Hori esan gura dau, nabarmen hobetu dirala datu hauek. Eta
amaitzeko, jardueketa bakoitzean edo esku hartze bakoitzean bataz bestekoa, ordu bateko, iraupeneko, bataz besteko ezbehar horietan denpora, esku hartzeko denpora da. Honekin, eta amaitzeko, esan gehinke, naiz eta urte berezia edo atipikoa izan 2008koa, zuteen inguruan egonkortu eginda, eta hurrengo urteak, ikusi barko ditugu hurrengo urteak eta ia normaltzen diran heinean, barriro azterketa sakon bat egin barko dugu zuten eta salbenduen eragina duten ezbeharretan zertan datzan. Eta honekin, nik uste dut, 2008ko urteko estadistikek edo behintzat estadistiken azalpen zehatzagoa eta hori egin dugu. Bai, nik Josuk esandakoaren ildotik, egia da 2008 urte berezia izan dela, baina gure zerbitzuak segurtasuna eskaini behar die Gipuzkoarrei. Eta beraz, zerbitzu eraginkor bat, edo eraginkorra eskaini nahi diegu Gipuzkoarrei. Eta 2008an justu hoxe izan behar genula, segurtasuna. Gipuzkoarrek segurtasuna behar duten 2008a pandemiaren urtea izan delako. Eta zentzu horretan, gure zerbitzuak, suhiltzaileen zerbitzuak egin duena da, tipologia aldaketa horren ondorioz, alegia behar berriak sortu dira, eta zuedeun batzuk edo aurretik gertatzen zianak ez dira gertatu, etxean egon gehalako denbora luzez, aldaketa horretara ere moldatzen jakindu zerbitzuak. Eta segurtasuna eskaini die Gipuzkoarrei. Beraz, zentzu horretan, alde batetik, bai esan nahi nuke Gipuzkoako Foru Aldundiak lehentasunezko zerbitzutat jotzen duela, segurtasuna eskaintzen delako Gipuzkoarrei lehen osaten genuen bezala, eta zerbitzua eraginkorra behar duela Foru Aldundiak. Eta zentzu horretan, apustu egiten jarraitzen dugu, apirilean aurrekoan esan nuen, baina apirilean Gobernu Kontseiluan hartu genuen erabakia 2 ibilgailu autoeskailera birakari automatiko erosteko 1,6 milioi euroko zuzkidura edukiko dutenak, alegia inbertsio garrantzitsua da, baina garrantzitsua da zerbitzua. Eta hor, lehen aipatzen nuen, egoitzetara, adinekoen egoitzetara gure suhiltzaile juten zirenean, beraiek egiten zuten lanaz gain, alegia desinfekzio lana egiteaz gain, birusa barrura sar ez egin, horrez gain, ematen duten segurtasun sensazio horregatik, eta daukaten prestigioagatik, horrek ere, psikologikoki ere, konbentziuta gaude, egoiliarrei ere ematen ziela berme berezi bat. Bueno, hoxe da, guk azpimarratu nahi genuen, alegia zerbitzuak benetan garrantzia daukala, eta batipat eduki duela 2008an, segurtasuna inoiz baino garrantzitsuagoa izan delako pandemia urte baten. Brevemente, en castellano voy a hacer un resumen de la exposición que hemos hecho el director del Servicio de Prevención de Salvamento de la Diputación Foral de Guipúzcoa, el señor Josu Idígoras y yo misma. Brevemente decir que hemos hecho una comparativa de las intervenciones que se realizaron en el año 2020 por parte de nuestro Servicio Foral de Incendios, de bomberos y bomberas forales, con respecto al año 2019, y efectivamente hay un cambio importante con respecto al año anterior. Se ha incrementado el número de intervenciones el año 2020 con respecto al 2019 en un 20,9%, y ese incremento se debe a que ha habido un cambio en la tipología de las intervenciones que hemos tenido que realizar. Es decir, el año 2020 es el año de la pandemia, en marzo empezamos con un proceso de confinamiento en domicilio, que más adelante empieza a ser un desconfinamiento. Es decir, pasamos muchísimo tiempo en casa, por tanto las intervenciones pasan a ser en domicilio, no ya en la calle. Evidentemente bajan muchísimo los accidentes de tráfico y también las intervenciones en carretera, pero por otra parte, a consecuencia de la pandemia, tenemos que hacer muchísimas intervenciones de prevención precisamente en los centros de personas mayores, en los centros residenciales de la Diputación Foral de Guipúzcoa, donde hacemos más de 654 intervenciones más con respecto al año 2019. Es una comparativa anual, pero si nos ceñimos a las 14 semanas de confinamiento estricto más desconfinamiento paulatino, el incremento con respecto al año 2019 es del 64%. Por lo tanto, el salto es enorme durante todos esos meses. E insisto, la razón está en que
hacemos tareas de desinfección en los centros residenciales y, por otra parte, también porque hay muchas más intervenciones en domicilios. Se reduce drásticamente la actividad social, económica y la movilidad, por tanto hay muchas menos intervenciones de ese tipo, pero muchas más, por una parte en tareas de desinfección, que da muchísima seguridad también a la Diputación Foral de Guipúzcoa en su quehacer diario y, como no, a las personas residentes, y por otra parte también muchísimas más intervenciones en domicilios. Es un servicio esencial el que ofrece la Diputación Foral de Guipúzcoa y nosotros seguimos priorizando ofrecer seguridad a la ciudadanía y tener un servicio eficiente y eficaz también en este ámbito de las emergencias. Y, por tanto, y les damos cuenta de esto en el mes de abril, en el Consejo de Gobierno hemos aprobado la compra de 2 camiones, 2 vehículos autoescalera giratoria automática con un presupuesto de 1,6 millones de euros, precisamente porque es importante esta seguridad que ofrecemos y este servicio que queremos que sea cada vez mejor y que así se perciba también por parte de la ciudadanía, porque está claro que es lo que quiere y además percibe que esto es así, es decir, que se ofrece un servicio eficaz y eficiente y que ofrece mucha seguridad. Hortik aurrea, galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest gaude, bai Josu eta bai ni. Ez dago galderarik, beraz honekin bukatuko genuke eta bai amaitu eskertuz, bai Josu zuk zeuk egiten dezun lana zerbitzu honen buruzagitzan jakin badakigulako lan zaila dela eta beraz egindako lanagatik eskerrak ematen dizkizut personalki eta baita noski zerbitzuari ere denbora honetan guztian eskaini duen zerbitzuagatik eta bere profesionaltasunagatik. Hori azpimarratu nahi nuke gaurkoan. Ez dezagun ahaztu Gipuzkoako Foru Aldundiko langileak diala danak eta gainontzeko bezala beren onena ematen dutela. Eta beraz, Gipuzkoarrei eskaintzen dieten zerbitzuagatik nik neuk eskerrak eman nahi dizkiet guztiei zugandik hasita. Eskerrik asko eta egun ona izan dezazuela.